Amaika Telebista zarenen ekitaldi honetan babesle da. Baina jendeak baldak zer den Amaika Telebista? Ikusten aldu Amaika Telebista? Ikus dezagun. Badakizu zer den Amaika? Zenbaki bat? Amaika Telebista! Bai, kanal bat, telebista kanal bat. Bai, baina, bai. Neu bai, Ikusten dozu, neu bai, apurtxo bai. Gutxi. Gaitzik itzi. Porque telebistia ez dut asko ikusten bez. Izu zer den Amaika Telebista? Bai, Ikusten dozu Amaika? noizean behin. Ezagutzen dozu Amaika Telebista? Bai, Da, ikusten dozu. telebista gutxi ikusten du da, ikusten dudan gutxietan lehen dabizeko aukera Amaika Telebista izaten da. Badakizu zer den Amaika Telebista? Bai, baina... Berak badaki... Ikusteu? Segaitzik ikusten dabe jente gitzik, zeba guztuzu? Ez dakit. Zuk ikusten dozu? Ez. Ikusten dozu? Ez gutxi. Ez. Ez asko, gehiago naiz ETV bat. Oien nuen esan behar. Bai, nahi dozu. Akizu Smart TV-rako aplikazio berri bat dekogula, aldozu deskargau eta han ikusi? Beitu. YouTubeen be ikusi aldozu. Beitu. Instagramen, eta TikToken, eta Twitterren. Atope zabete. Topera? Baina ze programa deko zen, edo? Badakizu? Ez, zaimezea ez. Que Madrien bizi naiz, orduan ja. Ba, Madrileko aizeteko euskara politzeeko zuen. Ez, mendarokoa naiz. Bale. Eta kolpez-kolpe programa ezagutzen duzu? Musikari buruz, Hori da musika zuzenean, kolpez-kolpe? gauetan egoten den ez. Bai, gauetan egoten, no? Ah, Bitxo, ez dakizela nizun txiripaz asmatu zu, bai asmatu zu. hor egin zen famatua Zea Maizen kanta, ez? Zer maizen kantak? Ez? Amaika Telebista hasi zenean, ikusten dituen bideoklipak, eta negua joan data kantaren bideoklipa horre ezagutu genuen, eta da bideoklip oso maitagarria. Amaika moduen, oso maitagan. Amaikan ezagutu genuen, eta Ze programa ikusten duzu? Jode, baspaldi ez dutela ikusten, baina dago bat Baskal ondoren dala oso musika eta lasaia siestarako. Amaika lehio izen leike? Bai, eta gero albiztegia eta hola, noizean behin. Batik telebistarik ez dut ikusten, ia. Ezagutzen duzu kolpez-kolpe programa? Kolpez kolpe, ba ez. Ba, esango zut zu han agertuko zarela, Bai. Nei gustaintza asko programia hitz bitan egiten dana, zuen laguna kojok esan duzuna horrek egiten dauna, ez? Ba, horrek egiten da, musika munduko jente diferentiari egin txau entrevistak, eta hoxe. Talde ezberdinai, disko bat edo kantu bat etaraten dauinetan, entrevista bat egin txau, eta hori nik ikusi izan dut asko. Zu zara izango musikarize? Neu bai. Algo era jo. Kojoa, punta. A ver, venga, propaganda. Inguma taldea. Non ikusten duzu Amaikazu? Sofan. Sofan botata, baina mobietik, Smart TV-tik. Ez, ikusten badut telebistan, baina ez dut ikusten, baina ez Amaika, osea, telebista ez dut ikusten. Smart TV deko zuetzian? uletxori hau telebista gutxi ikusten dut, eta teknologiarekin ja... Ba, jakin deizule, telebista nahi badozun ikusi aplikaziotik, aukeri edeko zule. Vale. Badakizu ontze Amaika Telebistak Smart TV-ko aplikazio bat atara deuela? Ez. Badakizu zertan Smart TV-rako Aplikazioa deskargauta ja ikusi zeinke. Ondo. Ba, orduan ikusi naike Madrien ere. Hori ba, oinezteko zuzkusarik, Itzakirik. Ondo, baina zertako da aplikazioa? Ba, telebistan ikusi alizeteko Amaika. Oso praktikoa iruditzen zait egia esan. Hemendik aurrera hasiko zara Amaika gehiago ikusten? Ba, igual, konbentzitu jazue. Igual, gai. Zer da gehizen guztetan datzune Amaika Telebistatik? Euskeraz dela, eta bertako informazioa ekartzen duela. Jende jatorra, bertako musika, bertako gaiak eta bertako notiziak. Zube bai super jatorra zara, me encanta. Eskerrik asko. Ez horretik.